Bi Jordiek 169 egun daramatzate espetxean. Oriol Junqueras eta Joaquín Fornek 162. Josep Rull, Dolors Bassa, Jordi Turull eta Raúl Romevac 343. Eta Karma Forcadellek 322. Urriaren bateko erreferendumetik ia urte eta erdi pasa ondoren, datorren astelenean hasiko da Kataluniako buruzagi sozial eta politiko subiranisten kontrako epaiketa Espainiako auzitegi gorenean. Egun horretan, gure eskudagoren ordezkaritza bat Madrilen izango da, preso politikoei babesa adierazteko eta bidegabekeria honen aurkako konpromisoa adierazteko beste behin ere. Horregatik, epaiketaren hasierarekin batera, kalera irteteko bideialdi plazaratu nahi ditugu. Lehena epaiketaren hasiera egunean izango da. Otsaiaren 12an Euskal Herriko 4 hiriburuetan eta herri askotan elkarretaratzeak egingo ditugu arratsaldez. Bigarrena, manifestazioa Donostian. Otsaiaren 17an arratsaldeko 12etan. Eguerdiko 12etan markatu. Grosauzoko Katalunia plazan hasi eta hemen Bulebarreko kioskoan amaituko da. Mobilizazioak bereizgarri bat izango du. Kolorea. Otsaiaren 17an horiz, elkartasun kolorez jantziko ditugu Donostiako kaleak. Aterki horiak izango dira elementu nagusiak, eta eskuragarri egongo dira ibilbidearen hasieran eta amaiera puntuetan. Aterki ez gain dena den, jantzi, komplementu edo eta xingola horiak soinan eramateko deia egiten dugu, elkartasun keinu gisa, bai manifestazioan eta baita epaiketak irauten duen artean ere. Preso dauden buruzagi katalanen askatasunarekin batera, herritar guztion eskubideak daude jokoan. Hiru dira oinarrizko aldarriak. Atera ditzagun kalera. Konponbidea, demokrazia eta askatasuna. Soluzio, demokrazia y libertad.